Kaixo, gu 6. mailako ikasleak gara eta gauza bat dugu zuri esateko. Aurten ingurune egin dugun lan bati esker, Greziako Lesbos uhartean errefuxiatu eta migratzaileen kanpalekuetan dagoen egoera ezagutu dugu. Benetan, larria da, ez dago eskolarik, ospitalerik, ez da higiene baldintza minimorik ere. Elkarte desberdinak egiten duten lanari esker modu voluntarioan, beraien bizitza eramangarriagoa da. Baina hala ere, bizi baldintzak oso gogorrak dira. Elkarte horietako bat, Zaporeak elkartea da. Zaporeak bertan dauden errefuxiatuentzat janari duina sukaldatu eta banatu egiten du. Hala ere, zoritxarrez ez da pertsona guztientzat heltzen. Horregatik, zure laguntza behar dugu. Martxoaren 21ean, ostirala, arratsaldeko 4:00 aurrera, urtero bezala azoka solidario antolatu dugu. Batetik, bertan ateratako dirua Zaporeak elkartearentzat izango da, eta bestetik Jereien elkartearentzat. Senegalen erortzen dagoen eskola berreraikitzen laguntzeko. Goratu merendu gozo ere prestatu ditzegula, patata tortilla, fruta brotxetak, gozoak denetarik egongo da, eta ere txokolate beroa, eta ez ahaztu zure edalontzia ekartzea. Animatu zaitezte parte hartzera, guztien laguntza beharrezkoa da eta. Jostailua! Zonboda! Gozoak! Eskumoturekoak! Liburuak! Pintxoak!